bihar nazioarteko pelota, bueno, pilota federazioak egingo duen asamblea dela eta, pues, aitzaki bezala hori erabilita, hitz egingo dugu, ba, Euskal Selekzioen kontuaz, eta espezifikoki pilota federazioak hartuko duen edo hartu ezakeen erabakiaz eta guzti hori. Vale. Orduan, nahi balin bazu aurkeztu zaitez, ba, ezagutzen ez zaitun jendeak ezagutzeko? Vale, ja, hasi da elkarrezketa, edo... Bai. Bai, bueno, Martxetolo do naiz, Oiartzurra, ba, esaiten ibilitakoa, 15 urtez, eta, bueno, bai, beti kirol munduan ibiliteko persona bat, eta momentu honetan, ba, pentsionista modura, ba, tarteka, ba, kirola egiten dut, eta, bueno, pixka prez, ba, zure erantzunaren zai otoko. Vale. Esan duzu, esaiten egontzeala, nola izan, bueno, esait izan zen referentzia garrantzitsu bat ofizialtasunan aldeko borrokan, ezakile lengua, porque ni egia esan, txikia, o sea, ni txikia nintzela gogoratzen dut esait martxan zegoela, baina ezakit aurretik zer egontzan, nola izan ofizialtasunan aldeko borroka? Edo, noiz... Bueno. Bai, ni beti kokatzen de pixkat selezioaren aldeko ekimen edo aldarrikapena 1980-an Kuban jokatu ziren munduko pilota txapelketak. Eta hor ni Euskadiko Pilota Federakuntzaren kide nintzen, junta nintzen, zuzendaritza modura, eta antolatu genuen selezioa bat, ba, lagun artekoa jokatzeko Kuban. Eta joan ginen, ba, mendik amaolua persona, ba, exibizio modura edo lagun arteko partidu jokatzera, selezio gisa, eta izan genuen zuertia baitare txapelketa hasia horretik egiten den desfilean, bai Espainiarek eta bai Frantziarek eta beste hainbat nazioekin, ba, ateratzea eta hor bertan egotea, ez? Horra zigin pixkat aldarrik apena, selezio baten ofizatazuna eskatuz, eta 80ean izan zen hori, jokatuko nitu lagun arteko partidu batzuk, eta gero hortikan joan ginen Venezuela da, baita lagun arteko partidu batzuk jokatzea, eta nik hor jokatzen dut ofizialtasunen aldeko aldarrikapen hori. Vale. Osa, que baitu ja bere urteak, jetxizak ez du kamara pixka bat? Bai, baitu bere urteak aldarrikapenak. Zer aldatu da? Ofizialtasunen aldeko borroka izanetik ona zer aldatu da? Bueno, badakizun bezala, 1986an hasi zen ezait, bueno, esan dut deno, 1980ean Kuban izan ginela munduko txapelketa jokatzen, munduko txapelketak pelotan behintzat eta beste hainbat kiroletan laurtez behin egiten dira, kasu honetan Miarritzen 1984an Miarritzen ziren munduko txapelketak, eta gu pentsatzen genuen, jaketa Kuban izan ginela, ba, segurazki, konbidatuk izango ginela, ba, parte hartzera, ez? Gutxinez, ba, han bezala, ez, lagun arteko jokatzera eta norabiteko partiduk esibizio partiduk ematera. Pero, ja, gure txian, eta kasu honetan Miarritzen, ba, Euskal Herrian ez ginen konbidatuak izan, Euskadiko Pilota Federakuntza etzen konbidatu izan, eta sortu zen norabiteko erronko hori, ez, ba, egin behar dugu aurrera eta antolatu behar dugu aldarrikapena, eta horra ziginen, 1984an, gero esaita handik urtebetea sortu, eta hortikan hoen dela 5 urte bitartean, ba, esaitea funtzionatu du, eta kalean, ba, aldarrikapena eginez, ez pelotaren kasuan bakarri, baizik eta hainbat kiloetan ere. Bai. Eta jendearen artean, ofizialtasunaren kontua bazegon 80. markadan, orain onartuago dago, ez dago onartuago, nola ikusten duzu aldaketa? Ordutikona. Bai, gure garaian Jaurlaritzari eskatu genien, Euskal Jaurlaritzari eskatu genien, ba, inkesta bat egiteko, ofizialtasunen inguruan Euskal Herritarren zaletasuna edo inkesta bat nahia, bai, zer ematen zuen, eta 1976ak atera zen esanez, onartzen zutela Euskal Selezioaren ofizialtasuna, eta gustatuko litzaiekela gainea selezio desberdinak, kirol desberdinetan ofizialak izatea eta nolabait txapelketan parte hartzea, baita Espainiaren edo Frantziaren kontra izan tare. Beraz, alboretatik mintzat emaitza oso polita lortu zen. Gure garaian uste dut gainea, bueno, zu gogoratuko zea nola antolatzen ziren futbol partiduak San Mamesen. Bai. Eta kasu hortan ezaitek izugarrizko protagonismo izan zuen.
Eta goratzen ez gainea, laroita ez, 2004an, Katalunian kontra jokatu zela San Mamesen, eta nola egun osoko jai aldarrikapen jai bat antolatu genuen, eta nola manifat bat egin genuen baitera, 30.000 personakin San Mamesen inguruan, ez? Bada zerbait. Gertatzen dena da, pixkana, joan dela evoluzio hori jesten, nola biteko giro hori galtzen, eta jende batez, ja, ez dakit, zalantzan jartzen zuen, ofizetatzen hori edo, kolokan ez haute zion, eta hola, da, gaur egun, ba, azkeneko partiduetan, San Mamesen oso jende gutxi izan du da, pena da, baina egia da, ba, jendeari espandi bat zebio auker hori ematen, eta nolabait aldarrikatzen ofizatatzen hori kalean eta instituzioetan eta eko guztietan, ba, galtzen dugula pixkat indarra, eta kasu honetan mitzat, nahiko bajo ikusten dut. Bai, porque pasatu da, hori, ofizialtasunen aldeko feste izatetik, bueno, evoluzio izan da nola egiteko, ba, gabonetako momentua, baino ja pixka bat hori bakarrik, ez? Hori bakarrik egotera, osea, hasieran agian selekzioaren partiduak zian, bueno, aldarrikapen bat ofizialtasunen alde eta denboraekin agian bihurtu zen ospakizun bat eta iazta eta galduzun agian aldarrikapenaren eta ofizialtasunaren ze hori, ez, indar hori. Bai, hemen aipatu behar dira bi gauza. Azken batean, Kirol Federazioak berai dagokie Nazioarteko Federazioko bazkide izatearen eskaera egitea, kasu honetan Euskadiko Pilota Federazioak egin duen bezala edo futbolak egin duen bezala, federazioi dagokie Nazioarteko bazkide izatearen eskaera egitea. Guk askotan, bai Euskadiko Federazioen aparrukoa eta Iparaldeko Federakunda modura funtzionatzen duten eskatu diogu saiek ere hori pasu hori egitea, eta hainbat urtetan ez da urrats hori eman. Urrats hori eman denean, batzuten erantzuna izan du da futbolekoan bezala, ez dela posible, nolabaiteko bertako araudiak ez dutela auker hori onartzen, eta ondorioz ezin dela eskaera hori nola azken muturera eman. Baina, klaro, beti esaten genuna, espandi bada eskatzen ez dute ematen, ezer. Eta kasu honetan bitzat, pelotaren kasuan bitzat, hainbat urte ondoren, ba, eskatu, badirudu gutxinez eskaere hori egina dagoela, eta ba, larun bateko biharko batzarrean, ba, erabakiko dutela, erabaki beharko dutela, ba, aurrera egin edo moztutak ez ditzen dena. Bai, horretan geroago sartuko gea, orain kontestu pixka bat ematen saiatzeko, ba, ikusi nahi duenentzako, neri sonatzen dit, eta agian konfundituta egon naiteke zen orduan txikia edo nintzen, baina neri sonatzen dit egon ziala txapelketa batzuk, egon ziala kirol batzuk ez oso ezagunak, baita esan behar da zeintzutan lortu zen, bueno, agian surfean egon zen, zeintzutan lortu zen Euskal Selekzioak representazioa eukitzea nolabait internazionalki. Nola lortu bai, zen hori? Bai, surfean kasuan lortu zen, ba, Europako txapelketan eta parte hartzea balditza bat zegoelako, Espainiko federazioek ez zegoen, eta norabe nazioartean ordezkatzen gaituen, selezio ordezkatzen duen instituzioa beti izaten da federazioa. Kasu honetan, Espainiko federazioek ez zegoen surfean, eta orduan hemen Euskal Herriko surf federazioak parte hartu izan dute ba, Europako txapelketan. Gero, atzetik etorri eta Espainiko federazioa sortu zuten surfean, eta norabait Euskal Herriko selezioari eta federazioari aukera hori kendu zioten eskutatik. Sokatirean kasuan ere, orain momentu honetan, Euskal selezioa Basque Country bezala legala da, ofiziala da, eta horrere aukera berdina ematen zen. Espainiko Herri Kirol Federazioek ez zen existitzen, eta ez da existitzen, eta kasu honetan aukera hori hor zegoen eskuetan, baina hainbeste urte borrokan ibili ondoren, azken batean tiralariak eta federazioak lortu dute onarpen hori, ez? Horrelako kirol txiki batzuk badaude zean, ez? Aukera horiek eskaintzen dituztenak. Baino alare, ba, kontuan hartu behar da, Espainiko federazio hor da horatzean eta beti trabajartzen ari dela.
Bai, porque hori, ez dala zerbait orokorra. Jun behar da kirol bakoitzean, egiten bere espazioa eta aldatzen kondizioak kirol bakoitzean egondadin aldaketa hori. Bale, orduan, komentatu dugu, ba hori, kirol txikiek nola egin duten ta guzti hori, eta urrengo galdera izango litzateke, Espainiako kirol legearen inguruan, ez? Espainiako kirol legeak emandu bideo bat, irekidu bideo bat, euskal selekzio batzuk ofizialak izan daitezen, baina nik ezakit jendeak ondo ezagutzen duen lege hori kontatu ezakezu pixka bat, eta baitare, ze iritzi daukazun horren inguruan, ze baloratzen duzu legea? Lehenik eta behin, enaiz lege gizona, oseak, hori interpretatzen ez hain erresa, baina aukera batzuk ematen ditula, teorian ematen du aukera, ba, nolabait hemen errotuta dauden kirol batzun inguruan aukera hori ematen du, bai kasu honetan pilotaren kasuan edo baitare surfen kasuan, ez? Badirudi aukera horrek ateak eriki daitezkela selekzioaren inguruan, ofizietasunen inguruan, eta alde hortatik eta ari hortatik tiraka, pilota berak egin du eskaera hori, ez? Gauzak egia da legea beti errestasunak kasu honetan errestasunak ematen dituela, gure bintzat pelotaren kasuan ara ematen du, baina claro, legea interpretatzeko garaian eta Espainiak eta Frantzia bati bat nazioteko federazioetan hain indar handia dakaten federazioek beti atzean daude eta kasu honetan pelotan gertatu duen bezala, Espainiko federazioak atzea botzeko asmotan izugarrizko lan egiten ari da beste nazioen artean, ez? Aukerak bai ematen ditura, egia esan legea kasu honetan ongi etorria ikusten genuen, urraz bat bezala hartu dugu, baino lege hori gero azken muturere eramatekore arazok egongo dira, baino, bueno, gutxinez, gaitzerdi, legea atera da, egon artean besten gaitu, eta haber, pelotaren kasuan bintza eta zuzaren kasuan, haber, baliogarri izaten den. Bai, ni ez nago oso pelota munduan sartuta, baina egon naiz pixka bat jarraitzen kontua, eta bai, gogorrari dia egiten selekzioa zizatearen kontuarekin. Bale, orduan, urrengo galdera izango litzateke nazioarteko, bueno, larun batean dago nazioarteko pilota federazioaren ezoiko asamblea, okeraz banago ezoikoa. Zer erabakiko da asamblea horretan? Bi puntu daude, eta kasu honetan gainean nazioarteko pilota federazioaren presidentea behar deituta, bi puntu daude aztertzeko biharko Mexikon egingo den batzar hortan. Bat, bertako araudien aldaketa, asamblean erabakiak onartu daiteke, moldatzea, bertako araudia moldatzea, eta aukera ematea, kasu honetan bezala, Euskadiko edo beste federazio batek eskaera egitea eta hori bozkatzea. Hori, bi herenak onartu behar dute, eta kasu honetan onartzen bandi bada, biharren galdera edo bozketea izango litzake, ea Euskadiko pilota federakuntzak eskatutako eskaera, egindako eskaera hori onartzen den, ara ez, eta horre ere, bi herenak onartu beharko luke baietza edo ezetza. Kasu honetan, dena airean dago, eta bilar ikusiko da. Claro, porque gainera irakurrieten agatikan ez da federazio bat bozka bat, baizik eta federazio bakoitza dauzka bozka kantitate ezberdin bat. Adibidez, Espainiakoak usteet 9 ditula, beste batzuk 8 dituzte, eta horrela aldatzen. Espainikoak daude 3 federazio betzi bozkarekin, kasu honetan bat Mexiko, beste Espainia da, Frantziare betzi bozka ditu, eta gero Argentinak eta Kubak 8 dezkate, ez? Beraz, alde hortatik bintzat, horrela dago munduko txapelketan izaten dituzten garaipenen gatik eta bozkatzen da, dituzte bozkak, edo parte emaitzen gatik, ez? Nola izateko? Emaitzen gatik, bai, emaitzen gatik. Eta kasu honetan, hor punta-puntan dauden federazioak indartzuenak dira, bai, alde batetik Mexiko, bai, Argentina, bai Frantzia, bai Kuba eta bai Espainia, ez? Alde horretetik nahiko borrokatua dago, baina ikusi egin behar bihar zer gertatzen den, porque azken batean hemen prentsan eta irakurri dugunagatik badirudi Espainiko federazioak izugarrizko presio egiten ari dira
ba horrelako beste nazio batzuengan, ez? Esan dezagu Kuba, Chile, Venezuela, Uruguay, horrelako nazioen artean presio egiten ari da, eta badirudinez gainea ez presio bakarri, baizik eta boskak erosten ere bai. Hori oso salagarria da, baina badirudi horrela gertatzen ari dira, eta ikusi egin behar biharko bosketan zer ematen den. Ni hasiera batean oso itxaropen zunitzen, lortuko zela behingoz ofizatasun hori, baina gaurta egun ba, zarantzan jartzen dut. Jartzen dut. Neri, urrutitik, baina atentzioa egiten diten zerbait da, nire buruan, Argentina, Chile eta horrelakotan pentsatzen nun, Euskal Herritik jondako jendean. Bai 19. mendean, bai Gerra Zibila eta gero, eta bar, eta hoiek izango ziala, federazioak sortu zituzenak, agian oso urrutiagola. Baina nik hasieran pentsatzen nun, orain ezakit, baina hasieran pentsatzen nun, ba, nazioarteko federazio gehienak alde ukiko genitula euskalduneko osatuak zialako, baina nagian ez dauka zer ikusirik errealitatearekin. Bueno, teorian bai, hasiera batean bai, baina hori pixkana azkenean moldatzen joten da, eta nazioarteko federazio hauek kasunetan Venezuela edo Chile edo Uruguay edo holako federazio batzuk oso diru gutxikin funtzionatzen dute eta oso diruaren beharra daude, eta kasu honetan bintzat orain arte Espainiako federazioak laguntza eman izan didote, eta beti hor dago atzeko mehatxu hori, atzetik gane Espainiako Olimpiko, osea Komite Olimpikoarena, ez, esan ez ba beitu ba, hauen alde ateratzen mandi bat zeste, gero ez dute aukerik izango beste holako parte hartzea, eta bueno, hor betiko presioak. Esan dezuna Komite Olimpikoarena, aitakin egon nintzen atzo hitz egiten honetaz, gehiago jakin gozulakoan, eta esan zian, 82an, uste, izan zala exibizioko kirola. Bai, Bartzelonan. Zerbait gerta daitekena da etorkizunean olimpikoa izatea, edo ez dago momentu honetan? Kirol olimpiko bat izateko beharrezkoa da gutxinez, gutxiengo bat, nazion artean parte hartzailean artean gutxiengo bat, eta kasu honetan pelotak ez du ematen. Claro. Pelotak ez du ematen, ba, azken batean pelotan izugarrizko modalitatea desberdina daudelako, eta horren baitan ba, ez du ematen aukera hori. Orain ari dira nolabaiteko aukerak egiten apustua nazioarteko federazioen, esanez ba beste modalitate bat guztio jokatu ahal izateko, eta asmatuko balitzake edo sortuko balitzake agian gutxinez nazio ezberdinek jokatzeko aukera gehiago izango zituztekela, eta orduan horren baiten agian olimpiadar baten parte hartzeko ere bai. 82an egia da Euskal Pilota Bartzelona jokatu ziren olimpiadoietan exibizio modura, lagun arteko modura jokatu izan dutela, ino beti ba, lagun arteko bezala, inoiz ez ofizialez. Zer espero dezakegu asambleatik? Nola ikusten duzu Euskal Kirolaren etorkizuna nazioartean lehiatzeari dagokionean? Bueno, alde batetik biharko asamblearen inguruan informazio oso kontrajarria dira, eta egia esan azken momentuar bitzat badirudi aukerak hasiera batean genituen aukera horiek murrizten dijoaztela, eta ez dakit nik oso ez dakit emaiz baikorra nahiko pesimista naiz bat leno aipatu dudana, ez? Espainiako federazioak eta Komite Olimpikoak egiten ari diren presioangatik. Eta, bueno, espero dezagun besteek ere gauza berdina egitea eta aurrera ateratzea, baina ez dut argi ikusten. Nire ustetan bilar ez da ezer erabakiko eta beste batzarre batena erabaki beharko litzake edo erabakiko dute. Etorkizuna pelotarena ba, agian erresago izan liteke eta aukera gehiago izan zezakegun, baldin eta leno aipatu dudan federazioiek bultzatzen mandi badute eta atzetikan beti babesten babes politikoa izaten bada. Badirudi orain guentan Euskal Pelota mintzat babes hori izango dula eta alderroteatik mintzat gaitzerdi. Bihar espandi bada urrungo batzarrean
elortze mandi bada, ba, gutxinez, urratza emana izango da. Posible, hau, ez ezagutzatik, posible da lehengo galdera, osea, estatutu aldatzea, onartzea eta Euskal Selekzioa ez onartzea? Gertaiteken estenario bada? Ez litzateke logikoa eta koherente izango. Ba, bati bat, estatutu aldatzearen nazioak edo botoak berdinek izango direlako, gero horren aldeko edo kontrako botoak ematen duten nazioen berdinak. Kasu honetan mitzat, lotuta dihua, aldaketa horiek eskaerarekin, Euskadiko Pilota Federakuntzaren eskaerarekin, beraz, lehenengo bosketa, estatutuaren aldaketak baiezko ateratzen bandi bada, segurazki, bigarren bosketare, selezioaren integrazioa edo bazkide bezala federazio izatean nazioarteko pilota federakuntzan, ba, aurrera aterako litzake. Baino, ni daukaten azken informazioak oso kontrajarria direla, esaten dut berriro, eta badirudi bihar ez dela ezer erabakiko, ez? Estatutuaren aldaketa, eta ez da federazioaren sarrera edo ez. Esan dezulen, Espainiar federazioek egite dutela asko Euskal Selekzioak onartuak izan ez daitezen. Eta kasu honetan adibidez, egonda gutun bat uztaila hasieran eta egonda lana egiten Espainiar federazioak. Konta dezakezu horren inguruko... Bueno, nidak idaren bakarra da prensaren irakurritakoa eta badirudi eta dauden informazioen arabera, ba hori horrela izan dudala. Espainiko federazioa eta atzetik dagoen Espainiko Komite Olimpikoak presio handia sartzen ariela, ba bati bat Kubari, Txileri, Venezuelari eta horrelako nazioei ba gure kontra ateratzeko. Eta beraien argumento bakarra da, ba, horrela izango balitz, gu Euskal Selekzio bezala onartuak edo Euskal Federazioa onartu izango balitz, ba, behantzat galera izango litzakela eta pelotarentzat inungo onurarik ez karriko. Guk alderantziz beti pentsatu dugu, selekzio batek eta Euskadiko Pilota Federazioa edo Euskal Pilota Federakuntza horregotea pelotaren onerako izango litzakela eta alde hortatik bintzat gutxinez legitimidadea badagula zentzu horretan eskatzeko. Bai, gainera graziosoa deitzen dela Federación Internacional de Pelota Vasca. O sea, Federación Internacional de Pelota Vasca baino Euskal Selekzioa. Bai, urte batean ere kendu zioten izen hori, Gelditu zen Federación Española de Pelota eta nahi zuten Federación Internacional de Pelota jartzea. Konotazio Euskal Herriarekin konotazio zituelako. Egondu zen urte pare batin edo hori martxan. Baina, hain berriro ere, badirudi nazioarteko pilota federakuntzak badakira, azken batean pelota euskal pelota bezala ezagutzen dugula eta horrela dela. Gero, galdera bat, gainera hau ikusiko egun batek esan zian, proposatu zian, eta ofizialtasuna lortuko balitz, Nafarroako eta Iparraldeko pilotariek jokatzeko modurik legoke. Eta, zeiritzi dago pilotarien artean eta pilota munduan proposamenari buruz? Ba, nik ez dakit pilotari artean hainbeste pilotari ezberdin daude, pentsakera ezberdinetakoa, molde ezberdinetakoak, eta kasu honetan bintzat egien esan horretaz ere ez da aipatu, eta gainea hori informazio hori momentuan ez da erraxe izaten. Jakitea, nidak idana da, zeurezki ofiziera izango balitz, ba, pilotari gehienak denak ez ezetarren ba, postuko litzateke da, eta nolabait aurrerapen hori onartuko dutekela eta gogoa izango dutekela aukera izanez ba, jokatzeko. Oain, bezbigarren galdera, jokatze izango dute? Ikusten hor dagoela beste koska bada. Azken batean ez dugu ahaztu behar, eskara egin duen Euskadiko Pilota Federakuntzak, hiru herrialdeko pilotariek ordezkatzen dituena, eta zentzu horretan ere nazioarteko federazioan Euskadiko Pilota Federakuntza bezala izango da bazkide, eta Naparrokoak eta Iparraldeko pilotariak hor daude, ez dakiguna da, aukera emango lioteken, nik uste dut aukera eman berko liotekera, azken batean denak Euskal Herriak gara, zazpi herrialdeko osatutako Euskal Herriak gara, eta zentzu horretan mintzat ez duke inungo logikarik izango, ba, hoi kanpoan ustea, Naparrak ustea kanpoan, edo ez dakit, Xuberoko pilotari batzuk kanpoan ustea, eta erkidegokoak jokatzea bakarrik, baina bueno, hori da urrungo
ez da hoi da. Bai. Bai, porque gainera Euskal Herrian ofizialtasunen aldeko borroka beti egon da lurralde osoarekin lotua, ez? Osa, beti izan da... Bai, inoiz... gure garaia mintzat, argi genuena da, guk eskatzen genuenien ofizialtasun hori etzela Gipuzkoako edo erkidegoko bakarri, baizik eta beti izaten dela Euskal Herri osorako. Beti kontuan hartutare egoera desberdina daudela, eta kasu honetan, zatik eta hemen bertatik hasten dela. Federazioak, Euskadiko Federazioak, lehen aipatu duten bezala, ba, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako klubak osatutako federazioa da, Nafarroan, bereiek Nafarroak osatutako federazioa, eta iparaldean, ba, pelotan munduan dabiltzaten klubek osatutako mugimendu bat, ez? Zatiketa badago, egun badago, eta nik uste eta azken batean lurralde zatiketa honek inora ez gaitura ematen, eta kasu honetan ikusten den bezala arazoa baino ez ditura sortzen. Eta azken galdera pentsatutan, bueno, azken galdera espainia, ja bukatzen, posibilea da ofizialtasuna Espainia eta Frantziaren menpeko garen bitartean? Ofizialtasun hori azken bertean, bai da, honek funtzionatzen du nazioarteko pilota federazioak eta nazioarteko beste gaineko federazioak bazkiden arabera funtzionatzen dute, bazkide horiek erabakitzen dute, eta horra arazo izaten da, zein izan bazkidea, kasu honetan, Euskadiko Pilota Federazioa edo Euskadiko Futbol Federazioa bazkide izango balitz, beraien artean erabakitzen dute. Kasu honetan, Espainia horre goke, Frantzia horre goke, baina txapelketa ofizinetan ba, jokatu aldezakegu. Azken batean, txapelketa bat ireki izaten delako, beraiek antolatzen duten txapelketa hori ireki izaten delako, eta hor, soilik parte hartzen duten bazkide diren federazio edo selezio propioak. Bai, hor, galdera gehiago zen, ea aukerak dauden gaur egun esan dezun bezala, auzi politiko bada, ofizialtasunana auzi politiko bada, eta ea aukerak ikusten dituzun gaur egun ba, egintzan legea bezala, baino kirol gehiagotara zabaltzeko, edo hori gaur egun maiganean dago, borrokatu behar dugu maiganean egon dadin, nola? Bueno, nik uste dute borrokatu egin behar dela, baina kirol guztietan, gaine, arlo guztietan, eta atzetik kirol federazio guztiak borrokatu behar dutela, nolabait, gizartea beak eskatzen duguna. Azken batean, federazioak klubei lotuta daude, kirolari lotuta daude, eta berei dagoki eskaera hori egitea. Bino, eskaera horren aurretik gizartea dago. Guk beti esaite garaien esan genuen bezala, eta orain pentsatzen dugu modura, ofizialtasunaren borroka gizartek irabaziko du, edo inork ez irabaziko. Gizartearen babesik gabe, kasu honetan federazioak eta kirolariek ez direlako ezer. Pentsatzen dut, borroka hori zilegia dela, eta gainera dena batuta egin behar dugula. Lehen aipatzen genituen klua, federazioa, gizartea, eta baita ere zergatik ez esan, ba instituzioak eta horra gintzen duten politikariak. Bukatzeko, ingoizu galdera bat, gero, utziko izut aukera, nahi balin bazu zerbait gehitu, agian ez zuzena galdetu esateko, baina, eta galdera da, pixka bat, nostalgiko, baino egun baino orain aldeko aitareta da. Azken asteotan berriz gogoratu dugun bezala, Turrak, Euskaltelek, aspektu nolabait folkloriko edo sentimentalaz gain herri bezala agerrarazi gaituzte kirol munduan. Izan du eraginik ofizialtasunaren aldeko borrokan? Nik uste bi gauza daudela nahiko lotuta, baina kasu honetan mitzat Turra bezalako proba batek ematen duela da nazioan artean asaltzeko Euskal Herria zer den eta nola dagoen, ez? Horre erakutsi da, eta Turrean ere Pirineoetan joaten ginen garaian erakusten zen, azken batean Euskal Herria nazio badera eta ez dugu ezer ikusteko ez Espainia eta ez Frantziarekin. Diferentia, ez hobeago, etxarrago, baina diferentia. Eta kasu honetan ere, nazio egiteko munduaren aurrean, ba, nola egiteko espeiluko izan jokatzen du eta ikusi izan du da, ez? Tur bate dituen audientziak mundu guztira zabalduta dago, mundu guztian jende guztiak ikusten du, eta kasu honetan bizat, ikusiko zuten hasiera batean Euskal Herria ez dula ezer ikustekorik. Espainia eta Frantzia artean kokatuta egon arren, Espainia eta Frantzia da, baina Euskal Herria beste gozoa da. Bai,
Nik beti gogoratzen dut nola garai batean pues, euskal txirrindulariak eta oso puntan zeudenean, etorri zian ere lagun batzu katalanak nire etxera, eta ez duten ulertzen nola egon gintezkeen turra ikusten, eta hori ez, ba, nola beraientzako oso gauza sinmasekoa zen, eta aldiz Euskal Herrian oso oso intensoki bizitzen zen zerbait izan. Eta baitare horri gehitzeko txirrindularietan nei deigarria egiten zaiten zerbait da, nola txirrindulari askok Euskal Herriari Euskal Herria esaten dioten. Osea, badakite txirrindulariek, badakite zer dan Euskal Herria. Ta hori oso adierazgarria irutzen zait. Bai, lehenik eta behin esan behar da, nik uste dut dena mundu guztia dakira, zaletasun hori, Euskal Herrian bizi den zaletasun hori txirrindulariekiko inonez dela bizitzen. Gainera beste forma batera, kirolarik eta kasuntan txirrindulariek askok aitortu dute, ez aurten, baizik aurretik ere, ba, Euskal Herria desberdina dela, Euskal Herriko afizioa benetakoa dela, bakarra dela, eta ez soilik Euskal txirrindulariek bultzatzeko edo animatzeko garaien bakarri, baizik eta edozein txirrindulari Pirinioetan joaten ginenean eta urte askotan joan gera, hortara, ikusten genuen, ba, txirrindulari bat kanpotarra izan edo euskaldun izan, igual animatzen zailera, eta gainetik nolabaiteko laguntza ematen geniola, ez? Beraz, alde hortatik behintzat, badakite afizio modura, zaletasun modura, Euskal Herria desberdina dela, eta hemengo afizioa primerakoa dela. Bai. Baneri bukatu zaizkit pentsatu denen ezkan galderak. Zuk badukazu zerbait gustatuko litzizukena esatea amaitzeko edo? Bez, bueno, lehenik eta ben ezkarrak eman, aspaldiko partez hemen iritzia emate saiatu nahi zerako, ba, ezakit, azken batean iritzi personala da. Baik. Urte askotan, 20 urte inguru eman ditugu ezaiten inguruen horrelako eta beste hainbeste elkarrizketa ematen eta iritzia ematen, eta nahi gustatuko litzaikadena esatea, ba, ofizialtasunak merezi izan duela, merezi duela gaur egun ere, eta nolabait hor federazioak eta kirolariak eta dauden mugimendu horiek, nolabait borroka horretan jarraitu behar dela, eta ez dela inoiz apurtuta eman behar, borrokak eramango gaituela nolabaiteko etorkizun batera hobea gora, eta aderrotatik mitzat jende animatu eta butzatu, ba, aderrikapen hori egitera. Vale, ba, nire aldetik eskerrik asko, jarraituko dugu, espazioa ematen aldarrikapenei eta ofizialtasunari, así que, ba hori, ba, besterik dagonean, berriro hitz egingo dugu gauza betaz, eta egon geadi jarraitzen ea ze gertatzen den larun batean, bihar. Ba, eskerrik asko zuri animatzagatik. Vale, Eneko, eskerrik asko zuri ere, aukera ematengatik. Vale, venga, animo. Bai, agur. Ba, hola, xip.